Argazkilaritza klasikoaren teknikak eta ordenagailuak irudiak eraldatzeko eskaintzen zituen teknikak uztartzearen ondorioz sortu zen argazkilaritza digitala. Baina nolakoa da argazki kamera digitala? Argazki kamera digitala eta klasikoa itxuraz antzekoak dira, baina argazki bat egiterakoan haien barruan gertatzen diren prozesuak erabat ezberdinak dira. Izan ere, 35 milimetroko argazki kamera guztiek negatibo mota bera erabiltzen dute. Eta hori dela eta haiekin lortutako kopiak antzekoak dira. Argazki kamera digitalekin jasotako irudiek ordea, argazki kameraren, optikaren, sentsorearen, bereizmenaren eta gordetzeko erabilitako formatuaren arabera, kalitate handiagoa edo txikiagoa izango dute. Kapitulu honetan, argazki kamera digitalei buruz mintzatuko natzaizue.